Zuloaga eta euskal artisten arteko harremana oso handia izan zen. Nik usten dut bere lana ezautzeko, nik usten dut ezautu behar dela, bere harreman artistikoak ezautu egin behar diala, bai Parisen eta baita ere Euskal Herrian. Zuloagak hasieratik eukizun trato handia euskal artistekin, eta horren hasiera nik uste jarri daitekela Parisen. Zuloaga Parisea iristen denean, han egiten dituen harreman artistiko onenak, dia o katalanekin, artista katalanak, Rusiñol eta Casas batez, eta Euskal Herriko artistekin. Kontutan izan, Zuloaga Parisera iritsi izanean, han bazeon artista euskaldun bat, Parisen bizitzen, eta zan Paco Durrio, eta Paco Durrioren babesa jasozun Zuloagak hasieratik, eta hori izan zen bizitza guztiko laguntasuna. Ze artistekin izan zuen harremana, ez da bakarrik zirkulo artistiko batean ibilizialako, baita ere, nik usten dut, harreman pertsonaletan ere lagun onenak artistak izan zitula Zuloagak. Eta horregatik, Parisen ezautu zituen artista batzuek, Euskal Herriko artista batzuek izango dira Zuloagaren lagunak bizitza guztirako. Horien arteko importantiena Pablo Uranga izan zen. Pablo Uranga Parisen ezautu zuen Zuloagak, Pablo Uranga gazteiztarra izan arren Elgetan bizi izan, eta orduan urre bizi zian baita ere, Elgeta eta Ibar urre daude, eta Parisen elkarre ezautu zianetik hil arte, bilen arteko harremana oso estua izan zen, lagun izan zian bizitza guztirako. Hor egin zituen harremanak, Euskal Herriko artistekin Parisen egin zituen harremanak, gero aukera eman zioen Zuloagari, harreman horrekin jarraitzeko Euskal Herrira etortzen denean eta Euskal Herrian lan artistiko batzuek egin nahi dituenean. Adibidez, aurrenengo erakusketa, Euskal Herrian egin zuen aurrenengo erakusketa, Manuel Losadarekin egin zuen Bilbon, 1881an galeria batean, eta nik usten dut horrek ate asko ireki zizkiola Zuloagari Bilbon bai bezero aldetik, baina baita ere harreman artistikoak egin ahal izateko. Manuel Losada Parisen ezautu arren, Losada berehala bueltatu zen Euskal Herrira, Bilbora, bere jaioterrira, eta Zuloaga eta Losadaren arteko harremana ere bizitza guztirako izan zen. Gero batez Losadak Bilboko Arte Ederren Museoko zuzendari egindako urteetan beti izan zuen Zuloagaren laguntza aholkulari lanetan Parisen bizi zalako, eta gaur egun Bilboko Arte Ederren Museoan ikusten ditugun artelan asko Zuloagaren bitartekaritzari esker lortu zian museorako. Eta dudigabe hori izan zen posible Manuel Losadarekin izan zuen harremanei esker, ezta? Horrek baita ere zabaldu zion beste harreman mota bat, eta da Manuel Losada garai hartan beste artista batzuekin talde txiki bat osatu zuten arte modernoa bultzatzeko Euskal Herrian, eta antolatzen hasi zian arte modernoko aurrengo erakusketak. Erakusketa pixkat ausartak zian, kontutan izan, garai horretan arte modernoa ez zela ondo hartzen Euskal Herrian eta Bilbon, eta horregatik ausartak zian erakusketa hauek, izena zuten arte modernoko erakusketak, egin zian 1910 bitarte horretan, eta bultzatzaileak izan zian Losada, Guillart, Adolfo Guillart, eta Dario de Regoyos. Hiru horiek izan zian pixkat arte modernoa bultzatu zutena Bilbon. Eta Zuloagaren parte hartzea ere ugaria izan zen, baina batez Zuloagaren rola, modu batea edo bestea izan zen, Parisko artista batzuek erakusketa horietan parte hartzeko errastea edo harremanak izatea edo horrelako zerbait. Adibidez, gu badakigu Emil Bernarrek parte hartu zuela erakusketa horretan, Zuloagari esker, eta horretik egitezun Zuloagak beti zubi lan bat Euskal Herriko artistak eta Parisko artisten artean. Kontutan izan baita ere, Parisko modernitatea izan zela eredu Euskal Herriko artista modernoentzat.
harreman pertsonal horiek ere, edo harreman artistiko pertsonal horiek ere, aukera eman zioen Zuloagari egiteko aurrenengo lanak Euskal Herrian. Konserbatzen dituen aurrenengo lanak izango zian, segurazki, edo dia, Kurdin kluberako egindako lanak. Kurdin klub zan, Bilboko aberatzen semeak zuten klub bat moskortzeko. Azkenean Kurdin Bilbotar hizkuntza hartan, behintzat, izenazun erabiltzen zanitza moskorra esateko, ezta? Eta klub hori dekoratzeko eskatu zioen Zuloagari kuadro bat egin zezan, eta baita ere Losadari hormak dekoratu zitzaten bilon artean, ezta? Eta El Amanecer izeneko kuadroa, hor justu gau pasa bat irudikatzen dana. Kuadro hori Zuloagak pintatu zuen Kurdin klub horretarako, ezta? Eta horrekin batea lotu behar da baita ere, Zuloagak izan zuen aurrenengo enkargoa Euskal Herrian, eta zan Bermioko kasinoko hormak pintatzea. Hori Pablo Urangarekin batea egin zuen, bilon arteko lan bat izan zen, eta nahiz eta gaur egun oso kaltetuta egon, 1983ko uholdeak kasinoa ja suntzitu, oso gauza gutxi gelditzen dira kolaborazio arenak, ezta? Zuloaga eta Urangaren kolaborazioarenak, baina aukera ematen dio, pixkat ikusteko nola Zuloaga integratzen zen Euskal Herriko artisten zirkulo horretan edo harreman horretan. Gero, etorri izan baita ere, urte batzuen beranduago, 1911an Euskal Artisten elkartea fundatu zanean, Zuloagaren gogua elkarte horretan sartzeko. Beste artista askoekin batea, artistak pentsatzen zuten arte modernoa bultzatzeko elkartu egin behar zutela. Banaka ezin dela ezer egin, eta orduan horretik osatu nahi izan zuten elkarte bat. Ze artista bakarrik da honean, eta ez ulertua da honean, hau da, gizarte osoa kontra dakanean, oso zaila du aurrea egitea. Eta horretik askotan egokiagoa izaten da elkartzea. Eta horretik erabaki zuten elkarte hau fundatzea, Bilbo 1911 urtean, eta tartean zeuden gero Euskal Herriko artista oso ezagunak bihurtu zianak, ez? Aurelio Arteta, edo Arruetarrak, edo Regoios bera, Losada bera. Aukera eman zion Zuloagari, pixkat iztutzeko berriz ere harremanak Bilbokin, eta hain zuzen 1915 urtean artisten elkarte honek aurrenengo erakusketa egin zuenean Bilbon, elkarte horrek erabakizun areto bat zabaltzea arte modernoa erakusteko, eskatu zioten Zuloagari egitea aurrenengo erakusketa. Zuloagak esan zuen ezetz, berari ez egokiola paper hori, eta urte hartan edo hiltzan Dario Regoiosei eskaini zioten aurrenengo erakusketa. Beraz, Zuloagak egin zuen bigarren erakusketa. Erakusketa horretan, Bilboko gizarteak erabakizun idea bat egoki zuten, dui gabe ontzian hor ekimena bultzatu zuten batzuek, baina orokorrean Bilboko gizarteari bururatu zitzaion Zuloagari erostea kuadro bat Bilboko Arte Ederren Museoan eokitzeko. Beraiek nahi zuen Zuloagaren kuadro bat eokitzea Bilboko Museoan. Eta orduan egin zuten horrelako herri ekimen bat, askotan gaur egun pentsatzen dugu herri ekimenak guk asmatu ditzeula, baina ja 1915 urtean egiten zian horrelako ekimenak, herri ekimenak dirua bildu, pixkanaka, bakoitzak altzuena, bakoitza baldin bazun, albaldin bazun peseta bat eta beste batzuek gehiago, diru hori bildu, Zuloagari kuadroa erosi, eta kuadro hori Bilboko Arte Ederren Museoan sartu zuten. Hain zuzen, Zuloagak kuadro hori museora eraman zutenean, erabakizun beste bat oparitzea museoak bat eoki beharrean bi eokitzeko. Eta baita ere, Zuloagak erabakizun diru horrekin, Bilboko gizarte horrek emandako diru horrekin kuadroa erosteko, Eibarko, Zumaiko eta Bilboko pobrei ematia diru hori. Etzun berak jaso.
Beraz, harreman hori oso estua izan zen, oso gaina omenaldi moduko bat izan zen, batez Zuloagak arazoak zituelako arte ofizial, Madriko arte ofizialarekin, eta ez zizkioten onartzen hainbat gauza. Orduan, Bilboko gizarteak nahi zuen esan, beraiek Madrildar gizartea baino modernoagoa zela, eta orduan arte modernoa ulertzen zuela erosi egingo ziotela kuadro bat Zuloagari eta sartuko zutela beraien museoan. Kontuetan izan museora, ez zela arte modernoko museo bat, baizik eta arte tradizionaleko museo bat. Baina nahi zuten Zuloagaren kuadro bat eoki han. Horregatik, 1919 urtean ere, berriz ere Bilbon ospatu zanean nazioarteko erakusketa handi eta zabal bat, Zuloaga konbidatu zuten areto berezi batzuek jartzea, eta areto berezi horietan Zuloaga sartu zituen kuadro asko, eta Zuloaga bihurtu zen pixkat erakusketa hartako protagonista, eta hori bai izan zela behin betiko omenaldi bat Euskal Herriko hiri handienak Bilbo garai hartan eskaini ziona zerari, Zuloagari. Hain zuzen, omenaldiak egin zizkioten, omenaldi bat egin zioten, horrelako bazkari, afari edo merienda bat egin zuten Artxandako kasinoan, garai hartako kasinoan, eta omenaldi moduan ulertu zuten guztiek ze, ordura arte, Zuloagak ez zuen eoki erakusketa ofizialik eta ez zuen eokiko Madriden 1926 arte. Beraz, 1919an oraindik Zuloagari zor zioten omenaldi bat, ze Zuloaga Europa guztian edo mundu guztian hobeto esan da jasan pintore oso ezaguna eta gaina aspalditik, eta 1919 izango da igual bere garai pixkat importanteena Estatu Batuetan erakusketa egin zuelako eta Estatu Batuetatik bueltan zetorrelako artista ospetsu izaten, baina oraindik Madriden ez zuten horrenbeste onartzen. Harreman horiek jarraitu zuten, beti artisten elkartiekin eta harreman pertsonalekin, baina nik usten dut pixkat azpimarratu behar da beste zerbait baita ere, Zuloagak izan zuen begirunea eta baita ere bultzatzaileena artista gazteekin. Artista gaztiak aholku eske etortzen zian Zuloagaren gana, eta askotan Zuloagak artista gazte hauen hasierako urtiak oso zailak izaten zianak beraientzat eta babestu egiten zituen bai bere izenaren bitartez, bere gomendioen bitartez erakusketak egin ahal izateko, baina baita ere askotan materialak eskainita, materialak esan edo pintatzeko, kontutan izan behar dugu, Zuloagaren semiak zabaldu zuela baita ere horrelako pintura fabrika bat, eta orduan material horiek eskaintzen zizkieten artista gazteei lana egin ahal izateko. Batez badazka horrelako lekukotasun batzuek artista gaztein laguntzen inguruan, eta da adibidez, Jose Benito Bikandi, artista ondarrutarrari nola erraztu egin zion eta gomendatu egin zuen artisten elkartien artean bere izena erakusketak egin ahal izateko. Eta gero beste lekukotasun interesgarri bat baita ere da Narkis Balenciagarekin izan zuena. Narkis Balenciaga zen arruako pintore bat, eta normalean pertsona gaixo bat zen, eta nola babestu egin zuen materialak eskainita, aholkoak eskainita, eta beti oso eskertuta egon zen Balenciagak, askotan irakurtzen dugu Ameriketatik bialdutako, Ameriketan hiltzen Balenciaga, eta Ameriketatik bialdutako gutunetan beti esaten dio Zuloagari eskertu egiten diola berak emandako babesa. Badakigu antzeko zerbait ere egin zuela Flores Capero Txipirekin, Mauricio Flores Capero Txipirekin, artista zaroztarrarekin, bere hasierako garaietan oso eskertuta egon zen, batez materiala eskaintzen zietelako pinturak eta oleo pinturak eta pintatu ahal izateko.